Hirurogeiko hamarkadan hainbat entsegu nuklear egin zituen Frantziak Algerian eta 3 probatan gauzak gaizki atera eta erradiazio iesak izan ziren. Besteak beste, Antoine Miura azkaindarrak bizitu zuen gertatutakoa. Anitzen hiroita batetik hiroite bira, erotu nahiz 18 hilete. Eta bomba horrek zapartatu zen, maiatzen lehenian hiroita bian, goizeko 11 Proba guztiak ez zirela ongi pasatu dio eta leherketako bat Hiroshimako bomba baino 3 aldiz indartsuagoa izan zela. Gertatutakoa ikusi eta gero batzuei maskarak eta arropa bereziak eman zizkieten. Ez ordea denei. Ez maskak eta ez kombinazioan bat ez, fitxiketzen guentzat. Antoinek garbi du gaur egun sufritzen duen bizkarrezurrako minbizia ordutik datorkiola. Handik etorri eta betizatu zerbait. Esposatu da laster, betizatu bat zinduen problemak. Milikuek eta ez zuten konprenitzen, ze nuen. Isiltasuna izan da nagusi gai honen inguruan, baina 2001an elkarte bat egin zuten. Gaur bilkura egin dute eta erakusketa batekin gogorarazina izan dute gertatutakoa.